nekatzi zela mar, igeri jun bai, baino piztinan bukaeran buelta nola ematea. Hor urazpilan. Ai, ama, ni jaito itena izo ditetenian. Eta geho, igeri dijoaztenian, nodak igerilari batek aurrena dijoan, azkena, ze gurra eman berdion. Eta bizkarka doazenian, zedaka, izpilu bat eiatuan ikusteko nun dauden. Gaur igerilari bat dator gure gana, eta behai galdetuko jo, eta gaina olimpia eta dijoa. Adi lagunak, asko ikasiko dute. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Inigo Llopis, ongi etorri jauna, zer moduz? Haupa, oso ondo. Ondo, kezka pare baneskan, esaten, zuek igeri zoaztenian. Eta urazpin txiri buelta horiteko, hori entrenatu inbiar da ondo, ez da? Entrenatu inbiar da. Nahi zurretik gura, sartze zaitu horiteten da, gero lateatzen nahi zurretatik. Normala da, baina, bueno, nahi baizu joan gaitezke piztinara, eta praktika pizkatin, ez da? Eta gero beste kezka banikan, zu igeri zoazenian, nola gizu aurrena zoazen, irugarrena, o zenbat pertsona dazkasun atzetiko aurretikan? Krolean egiten badeu, normalian ikusten da. Bai, hola itetzen baina bizkarren, ni normalian bizkarren dut, eta bizkarren ez pixka zailago da, ez? Orduan, bueno, birajean ikusten, txiri buelta mantakoan ikusten deu pixkat. Berre, aparren badagoen zure bakarrik lurra, bakarrik zerua, eta killo. Eta aurrea, ez da? Igual izpiluen, bat jarri berko da teilatua, no, ez da? Bai, piztina batzutan badakate. Bai, Ondo dator. Bueno, bakizue, Inigo Llopis dala igerirari profesional paraolimpikoa, eta zukalden zemuz moldatzen zera? Nahi, zain trebea, bueno, ingo deu. Guantxe ikusiko ja. Elkarrekin ingo ditugu, ikusiko zu talo antzeko batzu baino gari irinakin, eta iruera eta ingo ditugu. Bat, urdai azpiko egoziakin, bestia izokinakin, eta azkenengoak osua. Ados? Erki. Adi lagunak. Bueno, Inigo eta lagunak, ingo deuna da, talo antzeko batzuk, baino italiarrak dira, piadinak deitzen dira, bale? Osea, hemengo talua da, baino harto irinakin, ura eta gatza. Piadinak da gara mate, gatza, bikarbonatua, oliba, ura eta gari irina, bale? Oingo deuna da, denan astu, opiltxo bat prestatuko deu, eta opilak gero inbiar deuna da, bai, ordu batzuk utzi, inkluso egun batetik bestea, reposuan gero ondo luzatu eta piadina txukun batzuk iteko. Eta ingo deuna da hori, talo antzeko batzuk dira, ingo dituguna iruera eta esan deun bezala, eta hemen ingo deuna da bat, urdai azpiko egoziakin, gainen jarriko joula, aurrena jarringo deu, gazta pusketa bat, itxiko deu, epeltzen jarriko deu, eta gero, platerian bukatuko deu, pesto saltza batekin. Pesto saltza iteko, pinaziak gorrituko ditugu, hemen parmesanu arraiatuko deu, eta albaka ostoa sartuko ditugu, gatza olio pixkat, birrinduko deu, eta hori gainetik botako deu, aleino ezela. Hoi, bat, bigarrenan bila jungo gea. Bigarrena ingo deuna da, baita ere, prestatuko deu, talotxua, bertan jarriko deu, gazta, hauntz gazta kasu honetan, erditik ez, hori igual iru bai atako ditugu. Markatuko deu lapikuan, bertan jarriko deu barruan, eta gero, ingo deuna da, izokina jarriko deu rukula, baitare limoi pixkat eta olio tanto batzuk. Hoi izango da, bigarrena. Eta hirugarrena bazkaia bukatzeko ja gozua ingo dugu, bale? Eta gozua iteko ingo deuna da. Platanua azukre pixkatekin karamelizatu lapikuan, eta beste alde batetik azukre esnegainakin arrotu. Ingo deuna da, baitare talotxo batin, bertan sartuko deu platano pixkat, txokolate motita batzuk, itxiko deu, eta hori ere bai aurrenengo bezala berotu ingo deu pixkat. Txokolatea ondo urtitzeko, eta gero ingo deuna da platera eratzeko garaian, esne gaina arrotuta jarri onduan, natan montoa, eta barroa. Ados? Venga, esan dezu zukaldatzen onola, jaten? Ondo. Jaten oso ondo. Obeto. Venga, Inigo. Zerrekin lagunduko ja, labana ondo moiteko, masa ingo zu? Masa ingo zu guztua? Vale. Venga, ingo izutena da, osagai guztik ekarri. Vale? Da masa bat nahiko gogorra. Vale. Orduan, ez aite apuratu gogorra balin bada, beltu, emango zu boltxo bat, pixka eta hundiagua. Irina dantzan esazteko. Ok. Ingo zuna da, berta bota irina,
berta bota osagai guztik, eta honena da eskuakin. Eskua sartu, eta masatu, Eskuakin botatzen dena? Bai, eskuakin bota, dana pixatuta gau, igual bolkatuta dana. Bai, bolkatuzak. Bai, dena, hoi bota, barrea, oso ondo, baita ere botako jau. Hemen bikarbonatua, gatza, olioa eta ura. Sartu eta eskua zigindu lazen. Dena bota, pixatuta da gauta, bale? Eta ni jungo naiz pinasi gorritzen pixkat, eta aldi beren azukre beltzakin platano gorritzen, gero muntaia egiteko. Eta ja, lanak martxan jarrita, mingaina eba eman berdi, bale? Bueno, zer, aurten gainea, Tominasekin etorri eiz, ezta? Zorionak, gazteko eta behin zorionak. Guen dala zenbat irabazi dezu hori. Eskerrik asko, abuztuan izan zan. Abuztuan izan zan. Bai, niretza lehenengo urria. Lehenengo urria. Bai, lehen esan behar nizun, zu hori geri zoazenian, atzea aurrean jende gutxi eramatezu, ezta? Ia danagatzen eramatituzu, ezta? Normalian beti remontatzea tokatzen zaite, no? Bai, beti azkenean ni egun bizkariten dut, batez ere. Eta, lehenengo 50 marretan beti pixkat atzeago gehatzen naiz, eta bigarreneko 50 marrotan da... Arrapata pasa. Orduan naiz, bigarrengo denbora horietan hobia, ezta? Erresistentziak orduan, jendia forte giazteko, ze? Oida, bai. Bestiak normalian, azkarri atentzia, eta ni azkarri gueltau. Ona. Ez deuna esan, nun irabazi zen ditun domina horiek, eta gaina munduko txapelketa batian. Bai, da, Manchesterren, Bai, abuztuan. Eta azkenean irabazten, ja horreatuko, leku polita betirako. Hoi betirako, garatu, historia indek, historia idatzi egia. Ze ona. Eta nola izan zan, adibidez lehiaketako gorra izan zan, errez irabazitzen du, nola juntzan historia? Oso emozionantea izan zan, egia zan, Arrapata pasintzen nion horre bai, Lenda bizi Japonia arrapasa zan. Bai. Espero genuen beha ni baino azkargo pasatzia. Segatik an? Bere justo elbarrietasunagatik, beak bianka ondo dazka, eta beso oso bat falta zaio. Orduan, normalian, esplosiboagoa dia, eta ni nola dakaten hanka eta besua, buelta aprobetxatzet. Orduan, hoi izan gure pixka bat estrategia, eta ondo batea zan, azkenia... Orduan, buelta hortan irabazit bale. Ona. Eta, zenbagarren metroan bukaran heldu zenio, noiz harrapatu zen? Azkeneko 25 metrotan. Bai, Bai. Jode, oza, zirrara egarran zan bertan, ezta? Bai. Ona. Eta, bestela, nungo jendian kontra tokatu zaizu txapelketa hontan lehiatzia? Mundu guztiko jendia onda, edo gehiago zaudete leku batzutakuak, edo nuntziate... Denetarik, Japoniarrak, inglesak, Israeldarrak, baita ere nire herrialdeko bai, orduan, denetik. Talde polita. Talde polita, eta emaitza guaindik eta politagoa. Ona. Bueno, eta guain, badakita izara olimpiadetako buru belarri horrak azula begira, ezta? Nola dijo asuntua? Ja sailkatuta zaude munduko txapelduna izan da, edo... Ez, munduko txapelketako urreakin lortu genuen plaza, baina herrialdearen zan, ezan nominala. Orduan, ja laizter ateako dia minimak, eta bi aste barru dakagu lehenengo aukera. Orduan, lehenuo kentzen badeu, hobeto. Baina, lasitasunakin urtea prestatzeko. Bikain. Eta, zein behar dezu hemendik egun barru proba horietan? Zer da lortu behar dezuna, o zer da behar dana? Ingo deu munduko rankinan arabera, marka bat eskatuko digute, eta gutxieneko marka hori iten badeu, zailkatuko gea. Normalian egoten dira marka A eta marka B. Marka B iten bazu, dependitzeu, justo herrialdean zenbat minima dauden, zenbat plaza, eta A marka iten badezu, hoi dela gure intentzioa, ziurtatzen dizu areakutia. Zuzeneko txartela lortzen dezu. Bikain. Eta nola ikusten dezu zure burua, urrezko domina eta gero erraz ikusiko ekizta? Ondo, azkeneko urteakin, ilusioz beteta, baita ere konfiantza askokin, orduan, ondo ikuste beha. Ze hona, inigo. Eta zezan behar nian, noiz hazitzan ja txapelketa hauekin buru belarri? Beti ibilizea txapelketetan igeriketa munduan, edo... Ni txikia nintzenian futbolian hasi nintzen, lenda bizi. Orduan, beti atezain bezala, eta egun batian, elbarritasuna dakaten hankian, nire bilaun erroizian belaunan, eta hankapuskatu, pixkat
horrez, rehabilitazio modura, hola hasi nintzen. Osa, rehabilitazio modura, igeri hasi ditzan, eta horrek hartu egire kirol berria orduan. Beti gustatzen zaila jatzea. Eta ze mustakak belauna guain, eta ze intzen un, dana txikitu o dana oso gaztia zinan, ze bat urte zen euskan? Sortzi urte, bai. Jo, ben nire semia, eska guantxe behatzi urte. Bai. Katxiz da, mar. Bai, justo ni atezen bezala, eta nire bilauna horrelariak, belauna gainen hori. Eta, bueno, baina esan izango, Esan izango, balekua. Onda, inigo. Eta zezan bihar nian, horren arira, hasi zinean, ibiltzen, ja igeri lekuan, noiz etorri zian lehen da biziko txapelketako, lehiaketak edo, noiz hasi zinean ja, esan duzu, jope, hau gustatzen zaitek, eta honekin jarriko nau buru belarri. Bueno, Espainiako txapelketetan hasi nintzen, eta, bueno, ondoren, hasi nintzanean ja dominak lortzen, beti didakasun ilusio hoi, ez? Eta gainea gu hemen Donostin sorte hauki dugu, Richard hori bedakagula, kriston erreferentea, eta beti saiatu da guri alik eta gehien irakasten, eta bueno, beti petxatu zu, ez? Igual agian urteren batian jo neiteke. Eta bueno, gero ja 2006an Riora jo nintzen, eta hori izan zen, Kristona. Bai. Kontatu pixka dago bizipenak, segertatu zen Rion. Egia zan, azkeneko momentuan zelkatu nintzen, Rusiarrak kanporatu zituzterako, dopinagatik. Baina, bueno, asko... Osa, dopinagatik behaiek kanporatu zian, da zuk txartela lortu zenun? Oida, ara izan zen. Bai, pixka de rebote, baina, bueno... Bueno, gauza txarrak bergertatu berrizatia batzu zen, beste azuntako hona izateko, Bai. Ama. Bueno, eta hortu ikan, gero, etorri, bueltatu, eta zesan zenun, ja igeri larian edet izan, ja... Zure indar guztik bertan uste dituzu, edo... Bai, bueno, justo Riotik bueltan beste lesio bat eukinu belaunan berriz. Eta, bueno, urte pixkat zaila, lehiatu gabe. Bueno, azkenean bi ebakuntza ondoren, buelta eman genion. Eta, bueno, junintzan Europako txapelketara, 2018an. Eta han urrea lortu zuen. Hori izan zen berriz, buelta matia, eta ja serioago hartzen, igeriketa. Eta ja, neko unean dedikatzea. Ze ona. Esan dezu modalitatea, zu egiten dezula 200 metro atzeaka. Eun atzeaka. Eun bizkar, bai. Zer gehiago egiten duzu, 3 dominak berdin handia, o zertan lortu dituzu dominak? Dia, zilarrezkoa izan zen Tokioko Joku Paralimpikoetan, eta izan zen 100 bizkarren. Eta aurten lortutako 2 urretan, bat izan zen 100 bizkarren, eta bestia izan zen 4 biderreun estilosetan. Lau biderreun nola ziak hori? Errelebotan. Orduan, 3 taldekide gehiagokin. Eta lauro, bakoitzak egun, txandaka. Oida, bakoitzak estilo batea. Eta ni, nola bizkarre ziten duan oberen, bizkarre zinuan, da bestia beste batzuk intzizkien. Laurak, ze lau modalidade ibiltzen dira? Bizkarka seguru, bigarrena bular. Bular noladek, bale. Hirugarrena tximeleta, mariposa ditzen da, eta azkenekoa krol. Hori zen da, normala. Krol, libre. Normala, libre. Bueno, hemen goaz, eta txirri txarraka, aurrenengo lanak inditugu. Hemen karamelizatu zaigu platanua, behitu ze itxurak geho sartzeko pilan barruan, hauek listo askau. Hemen pinazik listo askau gure nasketa iteko gainetik botatzeko, eta opilare itxura erramandiok, Bai, eta esan diatea, ziren nola, gorra egon goala, baina lasai, hau ingo deuna da, reposo berri zateu, 2 ordu gutxienez, eta egun batetik bestea, real da utzi. Inten dezu plastikokin jarri, azalak erusa esateatzeko ez lehortzeko, eta egun batetik bestea, ezin hobe, urrengo gunean ju, nonbendi pare bat ordua, bagazio telebista mageite dula, eta teako dugu hau ja lasai eginda, lasai egongo geha hemen. Bueno, eta bestei gabe, jungo geha bitartean erreportai bat ikustea, zehazki jungo gaitu Kaxolo pizzeriara, eta ikusiko zuez, nola ez, pizzak ingo izkiue, eundokoa, guazen ikustea. Kaixo guztioi, ni Samantha naiz eta hemen Arrasaten gaude. Eta Pizzeria Kaxola aurkeztuko dizuet. Arrasateko plazan gaude, polit-polita, eta daukagu tabernak, ere bai daukagu unibertsitatea. Italian, herri bat dago Kaxolo deitzen dena, eta orduan gure pizzeria Kaxolo deitzen da. Hemengo janaria la karta da, eta daukate pizza asko, pastak,
ensaladak eta gero postreak. Diseinu hau ez da italiarko tipikoa, baina bai daukagu gauza bat tipikoa dela Italian, eta da egur labea, eta gurekin daramatza 25 urte. Jatetzea ezagutu eta gero orain joango gara pizza bat egitera. Hemen egiten ditugu pizzak, eta hor dago labea 25 urte daramatza gurekin, eta Mainol egiten ditu pizzak. Eta gaur egingo digu kasolo pizza. Lehenengo, masa zabalduko du, botako du tomatea, pestoa, nata, eta azkenean parmesanoa. Kasolo pizza hau hasieratik zegoen eta 25 urte daramatza. Nata botata gero labera joango gara. Masa hauek egunero egiten ditugu 5 ordu lehenago fermentatzeko. Gure kartan, pizza famatuena da txilena, gero entzaladetan da pura vida eta pastak pera kopoak dira. Gero postretan asko eskatzen dutena da tiramisu. Pizza hemen daukagu eta gaude Mainol, Valeri eta ni probatzeko. Probatu nahi duzu ezuek, etorri behar zarete Arrasateko pizzeria Kasolora. Eskerrik asko. Agur! Ai, ama, kuadrilla, egarra pintaga pizza horrek, Bai, txura ona. Jope! Gu gingo jago eainakoa, saiatuko gea gaurkoan, baina hoi daztatzeko goakin gelditu naiz. Ea noiz pasatzen naizen. Besarka handi bat, kuadrilla, eta jarraitu, jendia egoxatu erazten. Gu gurian jarraitu berdeu. Esan dakoa, hemen dazkat finazik, gazta pixkatekin albakakin da oliokin, ingotena birrindu, eta prestatu, piztua, botatzeko, gero gure ogitxuan gainean. Hori, zeana, gure azpiko egozilana. Hemen iteko, inberdituten ni gaztatxo hauek moztu, eta alinitua prestatu, gero gainetik botatzeko. Eta zu opiltxuak iten jarraituko zu, bale? Bale, ba. Venga, opiltxuak iteko. Hemen dakau, rodillua. Hemen txedakau, irina. Pixka botan goio zu maiganean ez pegatzeko. Eta ingo izutena da hemen dikan bitu. Esan deun bezala, ez ateatzeko geruzan, lehorra, korteza esateana, interior duna da plastiko jarri. Orduan guain, plastikotik ateako deu, eta mendikan ateako dituzu, lau gutxien ez, Haundixan markin goitugu, baina zu moztu horrela, labanakin adibidez moztu lau, eta igual, boroila ateatzeko, bitu moztuzak, bai, bale, oso ondo, hola, eta hori beste aldeaka. Eta boroiak ateatzeko, betu ni lagunduko jat, nima pasteleroan oken dago pasekiten niten, pixkat emango izut boroila formakin. Zeratikan azten bagea hola, gero boroila gehatzia saia da. Orduan aurrenengo ikutua hola jartzia, konbeni da. Eta zu horrekin hasi, irin pixka gainetikan eta pixka azpitikan, eta rodiokin. Horrela hau zinatu? Bai, horrela bota, bidurra. Garrantzitsua dana da. Beitu, astotan, aztegea, eta iskinatikan iskinan egiteko, eta gero iskinatik izan. Ez, nititena, erditikan kanpoa, urertzen? Eta bukaeran itekenean, utzi apretatzia. Zatikan jende egiteu, hemen digan hasi, fuerte, eta orduan, hemen potogole ditzea, eta gero iskinak fin-finak. Eta nahi deu, hasieran fuerte, eta gero suave. Hasieran fuerte, eta gero suave. Venga, ire kontu, eta ni beste lago prestatuko ditute bai, eta gainuntzeko lanak iten jungo naiz. Vale, bueno, hau adibidez, zure dietan barruan sartuko zanolako jakien bat? Ze janaki asko zaindu bihar dezu? Bueno, a ver, denetik jatet, Bai. Bai, ondo, eta bueno, egia esan, igerik eta eginda hainbeste ordu sartuta, bueno, larun batetan nire kapritxitoak alditu zu hartu, ez da? Bai. Vale, hori, eta vuelta, eta guain vuelta. Vale, ba. Hoi de garrazoia. Eta berriro irin pixat ezpeatzeko. Oso ondo. Orduan zein dituk ire kapritxitoak, zer sartzen diak hor larun batetan, zer sarteke? Elatua. Elatu pixat, vale. Patata frigillu. Vale. Ezin dan gauza horiek. Pizza behar batzuke, bai, ez da? Vale. Bueno, nutrizionistak baki, Baki, uste dizu, ez da? Hombre, geho urrezko dominen lortzen baek, hartu zak, lasai asko, Ona. Eta zezan bihar nian. Adibidez, elikadura, nola egiten dezu? Ere bai kudeatu egiten dizu adibidez, ze jan behar dezun esan egiten dizute astelehendik ostiralea, o igandetako hori, o gainontzekotan ebai zure kabuz elikatzen zea? Ez, nutrizionistak, dieta bidaltzeit, gutxi gora bera ze jateko,
baina bai, igual, jartzen izkit lekaleak. Orduan, nik aukeratze, igual, baba txikila, obestia, ugan ezuna, bale. Bai, arau batzuk jartzen izkit, baina, bueno, gero ni antolatu, eta alik eta obren eraman. Eta zuk prestatzen dituzu jaki hori danak, o zenek prestatzen zi jaki hori danak? Nik, bueno, bai, nire neskan familian, launtze jate pure batzukin, bai, aitak pure honak ite ditu, eta, bueno, aprobetxatu garde. Horre heldu, ona, vale. Eta, adibidez, gero, dietak alde batea utzita, entrenamentuak, nola kuderatzen dituzu? Bueno, nik goizero entrenatzen dut, anoetan, 2 ordu igerilekun, eta gero ordu terdi gimnasion. Vale. Eta, bueno, eta gero segun... segun... Itendek gimnasioan, ia igerilekuan bezain beste. Bai. Bai, Bai. Vale. Baina gero, itendet, oain, bueno, denboraldia hasieran gaudenez, 2 atxaldez, ere igerilekura bueltatu. Vale. Eta hor, ordu edo ordu terdi. Eta gero denboraldia aurrera dijoan enean, 3 egun, 4 egun, eta konzentrazioetan, ia egunero. Goizetan erdi eta erdi, arratsatetan juten maiz bakarrik piztina. Oida. Vale, ondo. Aste burutan jai, ez badao lehiaketa. Larun bat goizetan, bai. Bakarrik uretan, eta gero, bai, ez badao lehiaketaik, deskantzatzea. Ados. Hola, ondo? Oso ondo, ni pixkate egur gehiago emango nitxen, bildurri gabe betuzak, Hola kendu, hau ininak eta esperatzeko, eta bildurri gabe hoidek eman jok, pixka fina betu, inberdekoenek, Gio behar tensio, ez nola masa nahiko gorrein deun, behar gero lekuratatzen, baina bildurri gabe, hoide. Eta borobila ez badateatzen, igual, importantien goxura datea, vale? Hoi seguro. Ondo. Vale, hau, listo, hemen inberretena da, olilua bota. Eta entrenamentu jo guztitatik zer gustatzen zaik jo? Gimnasioan, piztinan jain beste ordu esatek, mekatxiz lamar ordu gehiagin pasatzizkiat urazpilan, ez egiaten zer deken gehien gustatzen zaikena, o zer deken gehien izorratzikena. Bueno, azkar baldin manoa piztinan hobeto pasatzen. Bai. Beti daude egunak, batzutan azkarra ez eta okerro. Claro, egun motela baldin bai, esatek, katxiz lamar... A ver, guztorrena... Abiadura egunetan. Azkenian dia sprint txikiak, pila bat. Eta... Osea, nola iten dezu, esan nola kudeatzen dituzun entrenamentu horiek piztina barruan, normalian iten dugu astelenetan lan bat aerobikoagoa. Vale. Gero, asteartetan hankak lantzen ditugu. Vale. Gero, asteazkenetan intentsitate gehiago sartzen dugula. Ostegunetan estilosak hartzen ditugu, 4 estilosak praktikatzeko. Bai. Ostiraletan abiadura, eta larun batetan fuerte. Eta gutxi gero bera, astero izaten dek histori berdina. Bai, oida. Eta gimnasioan nola iten dek? Ze ariketan mota ite ditu? Astean 3 egunetan indarra landu. Bai. Eta beste 2 egunetan, kore, abdominalak eta holako goza. Bestia emate jot? Bai, oso ondo indek, nauzi? Indetena da jau, berotzen jarri, eta ja, zuzenian horrega botako jau. Venga. Igual, guandikan epelegi dau. Itxoin dugu du pixka, momentu bat pixka gehiago berotzia, eta gero botako jot. Ez esan behar nizun. Gero, errekuperaketak eta egiteko, batzutan igual entrenatu bat itetek, etxo polbo gelditzea ez, eta errekuperazioak eta egiteko, jaki bereziak hartzen dituk, edo ariketa bereziak ebaite dituzu, edo... Bueno, bai, beti nola, azkenean, justo, elbarritasuna dakan lekutan, ontan eta eskuriko hankean, lezio dexente ditut, orduan beti, astero fisiora jun behar naiz. Vale. Lantzea, eta gero, bueno, etxean pila bat... aparatu dazkat rekuperazio lantzeko, ez? Ariketa bereziak iteko, eta hola. Bueno, ondo etorriko zaizkik, ez da? Minak eta ukitzituke bai besuan eta hankian... Bai, ukondoan, belaunan, eta bueno, zaindu behar, zaindu behar, normalian asko dia intentsidatea sartzen, eta bueno, garantzitsua da ere rekuperazioa... Dudi gabe. Eta, gero, fisioterapiak eta bestiak, eta danetik anititu zuere bai, Bai. Astero, behintzat egun bat, bestela, enez iristen, tallerotik pasabar nahi, bestela. Claro. Iteu bila pasatzea eta tallerotik pasatzea, ez da? Ondo. Bueno, hemen txe bagoaz aurraka, Opiltxo hau egin goitugu vuelta eta vuelta, ez du denbora gehiagi bihar,
Tekit olio tanto bat bota behar nion edo ez, baina bueno, ni usten dut bai joan zela horrela, hola itxura errakin dihoa. Bale, ingoeten ere bai gaztan moztu, gero esan diten markatuko ditugula, esan dut 3 zatitan, ni uste bitan ningo deula. Bat iretzeko eta beste netzako nahikoa, ez da? Bai. Bale, hauek moztuta, gero plantxan pasatzeko, eta aliño egiten jarriko naiz ni. Venga, hau jarriko hemen, a ber hau, nio, torri honea, taka. Beitu, vuelta, eta vuelta, zeitu anitea, talo bat bezala, berdin. Venga, nigo, earki abil, obradorea torriko elania, ez basek igeriketan dominiga etorri obradorea, Bale, Bale, hemen imerreten adek, hemen ospinakin ez, limoiakin da olioakin, ospinolio bat, gero botatzeko rukula eta gainetikan. Vale. Bueno, eta inigo, begibiztan, ze txapelketazkak aurten, nola zetorrek demoraldia? Bueno, bi aste barru Holandara goaz, ea Pariserako sailkapena lortzen dugu, gutxieneko marka eginda. Eta gero, apirilean Europako txapelketa, hola zita garantzitsua, eta garantzitsuna, guztun Pariseko Joku Paralimpikoak. Vale. Orduan, illa buruan dakak, ikuste ja nengo aizela, ez da? Nik gala uste ja, tinigo, baki baietz. Idakaken grinakin eta gartzeken goguakin, seguro ongo aizela bertan. Alatze deu? Bai, bikain, listo hori, ez da? Perfecto, bai. Vale, haure, ateako jau. Ai, erringo naizela. Vale, listo, eta aurrenare, barroa. Vale, esan dut olio pixkat igual, baina ez, hola earki gelditu dira. Vale, hemen inberdetena txorrota txiki bat bota limoiana. Vale, eta guain, sardeskatxo bat hartu. Bota dituten pepita katea. Vale, eta olio eta gatza pixka botatzen, hola, pixka ligatzen. Vale, oso ondo. Ninigo, Europako txapelketa, zenbatero egiten da? Hori urtero ez da, ez da? Ez, normalian 2 urtero egitea. Baina bai, COVID-eko pandemiak indala, pixkat fetxak eta bidana, aldatu india, zatik euki genuen, 2008an genukagun Europako txapelketa, azkenen izan zen 21ean, eta gero, 22 eta 23 euki dugu 2 mundial jarraian. Ostras, vale. Normalian izatea. Europako txapelketa, urrengo urtean mundiala, urrengo urtean Europakoa Joku Paralimpikoekin, eta gero berriz mundiala. Ona. Hola txandakatzea. Eta gelditu gabe azken nian, ez da urtero zeo zer. Urtero zeo zer dakau. Hobeto, hola. Beti jarri bar ditugu objetiboak, ez, eta urtero zeo zer atea. Eta adibidez, zuen jutezean nian, ia beti arerio berdinak izaten dira, Europako arerioak ezagut dituzu, edo jutezean beti sorpresan bat norbait berria saltzen da, edo... Beti ateatzen da txinatarren bat, beti hote aizkututa, baina, beti, batez ere Joku Paralimpikon urtean, beti ateatzen da norbait berria, Kristo markak egiten, eta baina, ja, espero deu beti norbait ateako dala, orduan, Bueno, irire ezagutuko, esango katxiz la marriño batek, edoriko gaurten ebai, katxiz la mar, ona. Bueno, eta entrenamentu hau guztiak, basekatek zer ikusi ja ireaitan hogei bideakin. Baseki txoitxiki bat izan ziek ireaita oso entrenadore profesionala da, ez da, atezainena, ez da? Hoi da, atezainak entrenatzen ditu. Bontxe Madrideko Real Madriden, ez da? Bai, hoi da. Eta beti txikitatik beha onda lanian, hor dut osko sartu ditu entrenatzen, ez bakarrik entrenatzen, etxian bideoak iten eta dana. Orduan, ikusiet gauzak lan askokin lortzen diala, eta baita ere sortea izan dut, beste urte lehenengo mailan egonda, ikusi bai teknikariak, bai jokalariak, pixkat goi mailako kirola nolakoa den, eta, beti zeo zer ikastea. Guain Real Madriden dago, baina talde, lehenengo mailako talde mordo baten pasada, ez da? Bai, egon zan Atletiken, egon zan Mallorcan, Levante, Granada, Real Sociedad, eta egon zan 3 urte Zidanekin Real Madriden, eta bain berrize Antxelotirekin. Ze ona, ze ona. Eta, aita zeiti, junda etorri, osu Madria jute zea, hemen bizio nola kudeatzen dezu hori? Gutxi ikuste zeate, ose? Aita batez ere telebistatik ikusten. Bai, gutxi ikusten. Ordu norren goza, aber, enfokatzen guen area zer lekuta, Partida ikusi baino, bankilloa, botatzen duten. Baina hoi, bea Madriden bizia, edo tokatu zaion lekun bizitzea, eta ni Donostin entrenatzen, eta egu berritan ikusi, eta udaran pixka bat.
Ona. Eta horregatik hasi zinean zure bai futbolian? Pixka zure aitak bultzatuta edo? Bai, txikitatik, beti futbola eukietetxean, batez ere atezain bezala, ez? Zure atezaina zizantzia, bai, Bueno, hankakin, protesisakin, atepean hobeto gorrika baino, ez? Eta, trebean nintzen. Igerik eta pixkat hobea. Ondo. Nere zemia, manexe, bai, Zarauzko klubian da atezaina. Bai. Bai, atezaina da. Ze ondo. Zango jot, zure aitak aholku batzuk ematizkion, edo, Bai, eski. Bueno, hemen txaigea, eta ikubetu, Imen indeu alinito limoiakin dagatza eta oliokin oso simplia, eharra ongoala gero, izokinan gainetik botatzeko. Hemen txeak hau, urdea espikokin da gaztakin ditekua, hau dihoa hemen gazta honekin. Bueno, eta hemen aizaigo inigo azkenengo pila iten, hemen honei vuelta bat emango jo, eta gero gaztak tostatu, montaiakin, eta bitartiak jungo ditu Bilbaino burger baten bila, ados? Burger toki, nola ez? Eundoko burgera, guazen bertara. Honi vuelta eman, eta erreportaira. Eguardion, Joseba. Musta eta Patxigea Bilboko partezarrean gaude eta gaur aurkeztu behar dizuegu Burger Toki. Burger Toki zabaldu zan maiatzean eta Burger Tokin berezitasunak die beti lan egiten da, haragie oso berezie, ehun asko ondutakoa. Bai beile eta bai iria ere bai. Eta gehoia guaioarekin lan egiten duen. Orduan, hamburguesa die, baina oso berezik. Kalitate oso honekoak eta berezik. 6-7 hamburguesa motakin lan egiten duen. Aurrenekoa da Baltierrako txekorra. Gero bueltatzen gea Euskal Herria, baserritako haragikin. Gero juten gea Galizia aldea. Handaukeu famatu da Narrubia Gallega. Gero bueltatzen gea Japoniarra. Japoneko guaiu, japonez esaten dana, famatua, horrekin hamburguesak oso goxoa prestatzen dituzte. A5 mailakoa eta top infiltrazioa 12koa. Gero daukeu irie, bertakoa, Euskal Herriko irie. Gero pixkat Andaluzia aldea junda hor Presa Iberika horrekin hamburguesak eta lan egiten dute. Eta gero bukatzeko egiten due Burger Toki deitzen dioten hamburguesa. Hori egiten due bezeroan aurrean, egiten due, prestatu, txuleta moztu, garbitu ondo, eta makinan bertan puskatu eta prestatzen dize zure aurrean, hamburguesa. Esan dezagun top mailako bat diela, hobenak. Hobeak ez daude. Berdina egongo die, baina hobeak ez. Bueno, eta guain mustak eakutsiko digu, hemengo hamburguesa izarra, nola prestatzen duen, azalduko dizugu, denai. Burger Toki hamburguesa da, eta hemen Euskal Herriko txuletakin indako hamburguesa bat. Txuleta, puske bat moztuko du mustak. Hau egongo litzeke presto, ezin erretegi batean parrilen botatzeko, baina guain hamburguesa iteko, ingo du garbitu ondo. Zainek eta kenduko dizkio, ezurrek kenduko diogu aurrena, eta inbar da garbitu. Pentsa ezagun, dakeula txuleta bat, egun onduta dauna, eta ja garbituta dau, grasa kendu zaizkio, garbi egiten dugu, eta guain, pasako dugu ja makinara. Eta kontu izan bar deula, hau dena egite deula bezeroan aurrean. Xeretu ondo derenen, gatza pixkat botako dio, nahastu pixkat, eta jarriko dugu behar duen kopurue, pixauta, baskulan ikusten dugu bezala 200 gramoko hamburguesa bat, gutxi gora bera, eta orain, parrilea botako dugu. Ogie da bertakoa, hemen baitare, hemen Bilbo partezarreko okindegi batetik ekarritakoa, orduan, haragi on batekin eta ogi on batekin sortzen dugu hemengo hamburguesa kutxun hau. Eta gero, erabiliko dugu txedar gazta, tomatea, tipule morea. Eta rukula pixka bat. Bueno, Joseba, hemen dugu gure Burger Toki hamburguesa, espero ezagun gustu egotea gurekin. Zatituko dugu, eta urrun arte.
Ai, ama, bikote, ze itxura, gaina, txuletan hamburguesa, beti hona balima da, guainik eta hobi, eskerrik asko, eta lagai guzu, leheno pizza bila eta guain hamburguesa bila. Hori larun batetan. Larun batetan, alde, venga, zuek segi une oro eta egunero, geniek ondo jaten ematen. Eta gu gurean jarraituko dugu hemen. Ibiar deuna da, hemen paela jarritu martxan, hemen gazta, pixkat, pasatu, baten barrun sartzeko, izokin arrukula, eta hemen dakau alinituakin. Bale, bigarrengoa, inbiar dut, bat prestatu hemen, jarriko deula da jamon jorra esan deu, gero jarriko jau gazta, dala burrata, eta berotuko dugu, baino ja gaztakin barruan. Eta hirugarrena da gozua. Inbiar detena dere bai, barrun jarri platanuak, txokolate pixkat, eta ingo deuna da, beroture bai, eta gero esne gaina platenian jarriko jo. Esne gaina inber dugu, arrotu. Hor jarri jau inigo barillatxo bat, ingo ekena da, esne gaina bota, azukria erdilla, nahiko, bale? Hoi osua, bestia erdilla, eta juna arrotzen lasai, bale? Ez dago presikan, mantxo, beti gainean, betu, esne gaina, mantxo arrotzen danian, gelditzen da loditxuagoa, xamurragoa gelditzen. Azkar arrotzen badeu makinakin, normalien aizia azkar hartzeu, baina gero errexago geistea. Datutxo bat. Bueno, hementxe ingo deuna da, esan deun bezala, jarri gazta, bertan epeltzen jarri, itxi, eta gero dakau hemen botatzeko, gure pisto berezi hau. Hau osu ez diogotako, gazta guztien dut pusketa bat jarriko jaula hemen, erdiakin nahiko esango, eta hemen beste pusketa bat, ingotena da iriki, horrela xe, eta hau, horrela. Hemen golpetxo bat eman horrela, errexea goiteko sandwichitxua, eta hau ingo deuna da, horrela xe, berotzen jarri. Bale, bat, listo dakau. Bani joa bigarren gomila. Beitu, gauzatin behar dugu. Zuiten bazu naztu, eta jo aizia sartzen. Ordun, ikustezu nola burbuiak ateatzen azten zaizkion? Hori da historia, burbuiak sartzia barrua, bale? Venga, ire kontu hori. Eta ekin dizaiogun, da bani joa txokolatezko ere bai, berotzen jartzea. Bueno, ze dominak intzizun zuri ilusioa hundiena. Hor irudazkazu eta ez dakit. Bakoitzak bere ikutu eukiko, baina... Oida, bakoitzak bere gauzaka, ez? Azkenian, Tokioko joku paralimpiketan lortzea, paralimpiko batzutan lortzea, kristona da, osea, izugarria, azkenian, deno, pasatzen gara urte, froga hoi prestatzeko, ez? Eta bueno, kristona izan zen, baina zilarrezko da. Eta urten, urrezkoa lortzea eta munduko txapeduna izatia... Ja, beste histori bat izan den, no? Bai. Eta azkenean, nik uste eta azkena, baita ere, gertuago dagolako, ez? Egia esan asko disfrutatu dudala. Eta gero relebotakoa, baita ere, igeriketan hainbeste ordu bakarrik sartzia, lagunekin lortzea urrezkoa, bai, zapore desberdina daka. Bai, batik irabazte, iria den, baina lagun giruan iraztekenian, beste xarma bazeka, ona. Orduan, ez aiz busti. Ez aiz busti. Bueno, danak eharrak, ondo. Busti bargea? Venga, lasai. Bustiko baituk, honen izangoek olimpiadetako ekartekenian. Katxita, olimpiadak hemen txitxaren bereziak ingoizik, ez da? Bai, azkenian dena eun aldiz handiagoa da. Guretzat ere, erreperkusio asko handiagoa daka. Eta orduan, diferentia da, ez? Ja, bakarrik, area jun, bila paralimpikoan egotia, ez? Ikustezu, hainbeste jende desberdin, gure kasuan... Beste usain bat egon berdikan, ez da? Bai, gure kasuan baita ere, elbarritasun diferente pila bat ikusti duzu, ez? Eta, polilla da. Hori adibidez nola kudeatzen da, zein elbarri, ze lehiaketa, ze kategori, nola kudeatzen da hori guztia? Igeriketan, gure kasuan, daude lehendabizi 10 kategoria, batetik 10-ea, eta denak dakate S bat aurretik, eta da, S bat da elbarritasun oso handila dakana, eta S10 oso txikilla, igual eskuerdila falta zaiola, edo holako zeze. Eta ni 8an nao, dakadalako eskuineko besua, motxagua, bibeatzekin, eta eskuineko hanka ere txikiagoa. Orduan, Zuzea 8an zaude orduan. Oida, bai. Revisio bat euki bar deu, ez? 10 kategori daude orduan, ez da? Bai, oida, ez gaitasun fisikoan. Vale.
eta gero daude 3 kategoria itxuentzako, S11 da, ez dutela ezerrez ikusten, S12 oso gutxi ikuste dutela, eta S13 pixka gehiago ikuste dutela. Eta gero bukatzeko S14 da ezgaitasun intelektuala daukatenak. Orduan, bueno, hola banatzea gaituzte. Ondo. Eta, bai, orduan, hor gertatuko da batzutan, igual aurten zaudela ez gaitasun batekin, baina zure historia okerrea dijoa, edo obea dijoa, ez da? Bai, hoi da gertatu hori? Hoi da, adibidez, ez gaitasun degeneratiboa dakatenak, urtero edo 2 urtero pasatzen dute. Txekin bat pasatzen da, eta nola, zene pasatzen dutan nola txekin hori? Lehiak edo nola iten duzu hori? Klasifikatzaile internazionalak daude, beraiek erabakitzen dutela, guk eraman behar dugu gure informe medikuak, lehendabizi kamian ikusten gaituzte, eta gero uretan. Eta, beraiek tabla bat dakate, eta horren arabera, segun zen gradu moitze ditugu, besua, oankak, edo indarra, tabla batekin, puntuazio bat atatzen duzu, eta horren arabera, alik eta justuen izaten saiatzea. Ez dakit ni ondo gainezin esaten, no ez? Baina bizitza guztian, mundu guztian daude jendia trekimaina egiten. Hemen esateko apostuak irabazten diala, lehiatu baino lehenu horrean, jendia trekimaina batzuk iten daulakoak, ez da? Bai, deneti dago. Metxatxiz la mar. Horre hola ibili berra, baina, hola da bizitza, metxatxiz la mar. Bueno, komuz? Oso ondo, hor pixka gehiago, eta listo, ikusten ja eze gorputza hartu iken, Hori bai, bakeizu zun mantekila nola itean. Zuk hau iten bazu, arrotu, mostu itea. Eta mosten danean, gelditzen da, mantekila alde baten da suerua bestian. Eta orduan, kontu zibili berraiz, porque puntu baten gelditu inberra. Ja ikusten zunean, gorputza garrakala, gelditu itia. Vale, hemen txe, ingo deuna da, betu, hau, pena matitiztia eta igual irikita utzikoet, bat irikita utzikoet. Ingo detena da, gaztatxua jarri barruan, horrela xe, hau, geho norbeak itxi dezala bere plateria. Ingo deuna da, hemen errekulatxua jarri horrela, eta horrenengua alinito honekin listo dakau. Bigarren ganbila funga, hori? Ya está, ikusi ezu, no? Gorputza hartu hor utzi. Beitu, hori, guain mueta, hau, listo dakau. Hori utzi, zatik guain mosteko arrisko dakau. Hemen, bigarrengua, hemen txe dakau. Hemen jarriko deu, eta horrek bota berdiuna da, pesto pixka gainetikan. Vale, ona. Hola botako jo, ni uste bildurri gabe. Igual, pixka barruan bai botako jo, igual, Venga, bai, barruan botako jo pixkate bai. Bestela igual triste topatuko dugu barrutikan. Venga, pixka barruan, zera kanpotikan gehiago, engantzatu nahu ni. Bueno, hori, betu, zikintzeko gauzatingo dugu. Honea torria honea, tak, eta guan txokolatezkoa erdinan jarri berren, ingo deuna da, honea ekarri, bat, bi, eta postria, bazterria. Venga, arrela. Hau jarriko jau hemen, horrela xe, eta inbiar deuna da, alinitua bota erdiku hai, eta ia bukatu dugu hemen, historia. Eta, honea botako jau, ea rein jau gaurkoan bai. Vale, hoi listo, hau garbitzea. Eta hemen, hola erabiltzen deunean, lapiku bat, hau ez da garbitzea bota ber, Papeltxo bat pasa, eta listo. Hemen pixkalia da indeu txokolatea eroi segulako, hola ingo jo, no hau bai, torria honea, vale. Eta horre ire bai, egia san, txokolate tanto horregatikan, ez dugu garbitzea botako. Ingo jo da, papeltxoa pasa, hola dakau, eta kitxo dakau. Hauek, listo. Eta horre gazta pixka dakala, hau bai botako dugu, zeratikan gazta lekuan gero beste oseziten dugu, gazta guzaia utziko dugu. Vale, hau dakau horrela. Itxura hona, Eta itxura garra. Bitu hau guen, pena matitola pixkatirik eta bat, hau lehingo jo pixkatola koska bat iten nongo basan bezala. Guain, bat alde batea eta bestia ia izi garra, Joseba. Venga, hau gorrea eta hau gorrea. Bueno, eta ze gustatuko zitaizun irabaztea, zein izango zian urrengo urratzak nahi dituzunak eman? Bueno, aurten zita garrantzitsuena Pariseko jokoa dira, eta bueno, ea hor Parisen dominen badortze deon. Seguro bai ez. Aurtengo ilusioa hori da. Gu irrikitan nengo haituki domina eta guzti etortzeko. Ona. Eta Iñigo, adibidez, pentsatzen egin dituan, ze sentitzen dek munduko honena izenean?
kriston arrotasuna, egia esan, pareta ikutu nuen eta ikusi nula lehenengoan nintzen da, ez dekin ez da zerin nuen, txorua guiatu nintzen. Ma txampaina egiko zen, Ona, egia esan, munduko onena baki zerteken izatia. Katxi, daman, artista gutza iz, Inigo. Artista gutza iz. Bueno, jarraitu goxatzen, garrantzitsuena. Hau emelako degola, ez negaina pixiatekin. Eta hor dazkau, irurak, bat, urda espiko gozila gaztatxuakin, gazta freskoakin, hemen urrukula izokina eta gazta ardillana pasata, hauntzana barkatu, eta bukatzeko txokolate duna. Txukuna jarriko baitu. Arrakastan jarraitu, eskarrik asko etortzeatik eta, Domina, ez dakizu ez pixu dakan. Boa, zema pixatzei. Hau bezala. Bai. Eta hori urtu tablako asko aldia erosi. Agur lagunak, bihar arte.